Urdaibai biosferaren erreserba. Paisaia ezberdinez margotutako lurraldea. Kultura anitzeko paradisua. Hainbat animaliren bizilekua. Joseba Luzarraga naiz eta Bermeon bizi naiz. Txikitan, Urdaibaiko altxorren edertasunaz maitemindu nintzen. Bertako habitat ugariek eta hauetan bizi diren izaki biziunek liluratu ninduten. Urdaibaiko ondartxak, meseguneak, basoak, errekak, itxaslabarrak eta landazabalak paregabeak dira. Hauetan txori, ugaztun, narrasti, anfibio, intsektu, krustazio, landare, onjo eta mota guztietako izaki bizidunak topa ditzakegu. Baina batez ere txorientzako oasia da Urdaibai. Urtean zehar, hainbat espezie migratzaile etortzen dira gure erreserbara. Bidaia luzeak egiten dituztenek atxedena hartzera eta elikatzera etortzen dira, beraien bidaia jarraitu alizateko. Beste batzuk negua igarotzen dute bertan eta beste batzuk aldiz udaberrian etortzen dira bertan kumatzeko. Hortaz, garrantzitsua da gure biosfera erreserba egoera honean egotea. Ona datozen izaki bizidun guztiak gustura egon daitezen, hauen habitata osasuntzu mantendu behar dugu. Guggenheim Urdaibai proiektuak, ostera, gurea den altxor bat suntxitu nahi du. Museoak erakarriko duen jendetza eta honek sortzen duen kutsadura eta izkanbia ez dira onuragarriak izango maite dugun lurralde honentzako. Gainera, Urdaibai erdian jarri nahi dituzten eraikin eta espiegiturak ingurumen inpaktu itxela izango dira. Espezie askoren bizimoduan eragina izango duen proiektu honek ezin du aurrera jarraitu. Denon artean bidegabekeria hau gelditu behar dugu. Denon artean lortu ahal dugu. Guggenheim, Urdaibai, stop.